Euskal Herria Bilduko emakumeak asamblea nazionalean bildu gara gaur urtero egiten dugun bezala feminismotik gizarte hau eraldatzeko ze urrats eman behar ditugun aztertzeko eta ikusteko. Eta gaurko eguna, bueno, ba, nolabaiteko adierazpen bat irakurriz amaituko dugu bide horiek zeintzuk diran adierazteko. Zubirautzatik bizitza duinak nahi ditugu, biolentziz askeak nahi ditugu eta gure gorputzen eta lurraldeen askatasuna nahi dugu. Egin dugun beste hausnarketa bat izan da, hitzetatik ekitzetara pasa behar dugula. Joan den astelenean, biolentzia matxistaren aurkako egunean, kalean izan ginen eta gure aldarrikapenak egin genituen, baina iruditzen zaigu aldarrikapen horietatik urrats berriak eman behar direla. Politika publikoak implementatu behar direla eta politika publiko horiek diruz hornitu behar direla, benetan egingarriak eta eraginkorrak izan daitezen.